Eskerrik asko, gaur hemen izateagatik, eta gaur izateari helarazi dugun mezua zabaltzen laguntzeagatik. Gogoratu, pasaren prentsaurrekoan, kartzen genduen notizia, hauxe zala, Guardia Zibilak nolabait egindako ikerketaren berri ematen gendula. Eta aldi berean, esaten gendula, akusazio bezala, parte izango gehala auzi honetan. Gaur aldiz, adieraziko dugu eta azalduko dugu zein izango den gure lana ikerketa honi bultzada emateko. Zentzu horretan, lehenik gurasosek 20 ikerketa egin bide eskatuko dizkio epaitegiari. Guardia Zibilak ere atestatuan zehaztutako ikerketa ildoak zabaltzeko eta sakontzeko. Aldi berean eta ikerketa hauek zabaltzearen harira, ikertutako pertsonak 11-tik 17 ugaritzea proposatzen du. Eta halaber, GHK, Hondakin, konzesionaduna eta Ekobal ere bai. Beraien ardura garbia izan dela adieraziz, edo ikertzeko asmoarekin behintzat. Gertakarietan GHK izango lukeen erantzukizuna, zehaztuko lukeen dokumentazioa aurkeztuko dugu. Saiatuko gara horren berri ematen. Gai honetan, hildako aingira baten azterketan aurkitutako osagai oso toksiko. Toksikoei arreta berezia jarri behar zaiola, iritzi dio, gurasosek, bere jatorria ikertuz eta beharrezkoa bada, kautelazko neurriak hartuz. Epaitegiari eskatzen dioguna da, gehien bat, Guardia Zibilak bere txostenean proposatu edo aukatzen dituen eginbideak egitea. Zeren, Guardia Zibilak deitu zioten maiatzaren 7an, 2008ko maiatzaren 7an, amoniako isurketa bat gertatu zalako. Hasi zian ikerketa hori egiten eta hainbat gauzak deskubritu zituzten. Alde batetikan, ez zara lehenengo izurketa, martxoaren 18an bestetik izan zara. Obra bukatu gabe zeudela, eta alere funtzionatzen eta frogak egiten ziela. Gainea, kutsadura, izurketa, langileen segurtasunerako beharrezkoak ziren, bermea, mekanismoak, lanak eta instalazioak bukatu eta ingabe zeudela. Ez zala neurtzen etengabe, porque bereek eskatu zituzten garai hartako neurketak etengabekoak eta ez zizkieten eman. Ez dakigu, ezan egiten edo ez zituzten ematen. Baina berez, eskatu eta ez dizkie eman. Orduan, konturatzen dira eta gero konturatzen dira baimenak, ingurumen baimenak, ez duela bermatz, ez duela onartzen o albideratzen, ez da probatzea ere ez balia obrak bukatu. Eta orduan, karo, esaten du, hemen gertatu dana da beste gauzen artean, hori urratu da, hau da, funtzionatzen eta probatzen gondia gauzak, obrak eta lanak bukatu gabe eta beharrezkoa ziren bermea jarri gabe. Ikerketa guzti hori, sakondu edo egin gabe dago, zer da, beraiek egindako lehenengo ikerketan konturatu dien gauza berriak. Eta guk esaten diguna epaiari da, Guardia Zibilak deskubritu dituen gauza guzti hauek, agindu izaiozu, zabaldu dezatela bere hasierako txostena, eta bestetikan, gurasosek egindako ikerketa bi aldetatik joa eta hori da aportazio bat ikerketari, eta da, alde batetikan. GHK bere burua salbatzeko edo txuritzeko beti esan du, azaldu egun, proiektuaren aldaketa da, kubeto hori estankoa zan, ez zeukan konexiorik euri uren zarearekin eta zintzun ezer izuri errekara, baina aldatu egintzala eta GHK esan du, baina behar jakin gabe eta behar onartu gabe. Guk gaur erakutsi dugu hainbat dokumentu egin, hori gezura dela, martxoaren 10ean GHK bidali baitzuen Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailari sistema berria non aurreikusten zen pH-metroa, konexioa euri ureekin eta bai. Are gehiago, Guardia Zibilak deskubritzen du
uren sarea ere bera bukatu gabe zegoen. Eta hor, bi deposito zeuden. Eta bi depositoiek lotuta zeuden, eta horrek berme gehiago ematen zuen isurketa egin aurretik. Konexioa zegoenez, digamos, uraren biltegia askoz txikiagoa zen, eta arriskua errekara isurtzeko handiagoa, hori egin gabe zegoen. Orduan, hor, guk, digamos, deskubritu duguna da, alde batetikan, obrak egin gabe zeudela, baino, obrak bukatutzat jotzen zuen ziurtagiri bat, GHK aurkeztuta zeukala otsailaren 10ean, 2008ko otsailaren 10ean, ingurumen saila. Eta hori da, dokumentu bat faltsua eta delito berri ematen dugu epaitegiari, eta eskatzen dugu ikertzea, eta probak aurkeztu ditu. Porque, azaldu dugun bezala, teorikoki obrak bukatu zian oso goiz jota 2008ko abenduaren 10ean. Hola sinatu zuten, obraren zuzendariak besteak beste. Orduan ezinezkoa zen, eta gaina Guardia Zibilak argi eta garbi izaten duen txostenean, maiatzan, 7 hilabete aurretik bukatuta egotea obra. Alde batetikan, beste delito bat, fantzukeriarena, eta gero ere, aportatzen duguna da, imputazioa eskatzen dugu, kontzesioarena edo emakindunaren imputazioa, kontaginena, zen etikin ekonomiko bat lortu du honek. Guk kalkulatu dugu, 56 milioi eurokoa da. Eta bi bidetatik lortu du onura ekonomiko hau. Alde batetik, ordaindu zaiolako, ordaindu behar ez zitzaionian, obra bukatu gabe balin badaude, kontratu hau indikan, ezin da sartu operazio fasea, eta hori izan momentua ordainketak egin ahal izateko, bukatu gabe balin bazeukan, ezin zitzaion ordaindu. Egin dituzte, horako trikimailu batzu, obra bukatu gabe ordaintzeko. Eta etekin hori lortu du enpresa bai, gero. Aurreratzea, funtzionatzea horrek, ekarri ditu hainbat delitu. Ordu horretik eskatzen du inputatzea onura ekonomiko bat dagoelako. Ez da bakarrik ordaindu zaila, baizik eta barkatu egin zaiona, porque obrak bere garaian eta frogak bere garaian egin ez egiteagatikan kontratuak aurreikusten zituen penalidade batzuk edo zio batzuk ez zaizkio da jarri. Hori da bigarren ekarpena. Balorazio egiteko garaian, ikerketa eginbideak eskatzeko idazki aurkeztu dela, eta gurasostaldeko bozeramaileek adierazten dugu, argi dagoela Arkaitzarrekako isurketen kasuan delitua dagoela. Guardia Zibilak adierazi duen bezala, eta beraz, kondena epaiak egongo direla. Katearen mailarik baxuena ordaintzen saiatuko dira, baina argi dago hemen erantzunkizunak maila gorenean daudela. Hasi, Eusko Jaurlaritzako dagokion kontseilaritzak eta inplikatutako enpresetako arduradun eta GHK barne. Egia argitzeko eta azken erantzunkizunak argitzeko urratsak emango ditugu. Arrai potoloak iesi egin ez dezaten.